Euskara bat irakurketa eta idazketa metodoa da, euskaraz irakurtzen eta idazten ikasten duten haurrentzat sortua. Kodearen ikasteko metodo silabikoetan oinarritua da. Otsaila arte, deskodetzea eta kodetzea lantzen da nagusiki. Ana eta Gakotsak albumari esker, hotsen irakaspenen arteko lotura egiten da. Istorio horretan, soinu eta letrak pertsonifikatuak baitira. Fonema eta grafema bakoitzaren kasuan, olerki edo kantu pare bat ere proposatzen da. Istorioaren bidez, eskualerriko mitologiaren ezagutzeko parada dute ikasleek. Otsailetik landa, ulermenaren antzeko testu batzuk proposatzen dira. Aintzinatu arau, hizkuntza tresnak lantzen dira. Aditzen jokatzea, hiztegia, deklinabideak, baita testu ekoizpena ere. Ikasleen eta irakaslearen lana euskarri hainitzetan bermatuko da. 2 eskuliburu, Ana eta Gakotsak albuma, gehi albuma testurik gabe, hotsen afitsak eta karta sortak, irakaslearen gidaliburua, kantuen audioak, dokumentu digital gehigarriak, jokoak, hizkuntzaren aztertzeko ariketak, proiektatzeko materiala eta abar.